Euskal Herrian kulturaren egile eta eragile jakin aldizkaria. 50 urte darama horretan, eta urteurren hori izan dugu aitzakia. Hemen Euskal Herria irratian Eusko Ikaskuntzaren aupadaz eta babesaz egiten dugun kulturgintzaren saio honetan jakini buruz aritu gara. Eusko Ikaskuntza euskal kultura munduan zabaltzen ari da, eta munduko kultura Euskal Herriratzen, ikerlana eta divulgazio egiten. Web horri baten bitartez zabaltzen du euskal kultura mundura Eusko Ikaskuntzak, euskoikaskuntza.org. Hemen Iruñan Eusko Ikaskuntzaren egoitza Gaztelu plazaren 43an dago. Euskal Herria irratian kulturaren errebista. Kulturgintzaren zabalkundea. Kulturak egiten gaitu nor. Eusko Ikaskuntzaren aupadaz eta sostenguaz. La Navarra medieval liburua ezagutu dugu gaur. Jose Mari Jimeno Juriok eginiko lanen artean erdiaroari begirada orokorra ematen dion lanetako bat biltzen du liburu honek, beraz divulgaziorako prestatua dauena, eta beste zati batean Nafarroko konkistari eskaintzen zaio. Alegia, garai luzia izan baitzen erdiaroa, batipat hartu ezkero erdiaroaren amaiera Nafarroren konkistak ekarri zuela. Liburu honetan bada beste elementu bat, beste atal bat, gehikuntza bada honako hau Roldan Jimenok prestatu duena, erakunde kristauen geografia historikoa erdiaroan. Jose Mari Jimeno Jurio zenaren lan guztien argitalpen lanetan zuzendari eta arduradun dabil Roldan Jimeno. La Navarra medieval honetan zer topa eta zer daen horren garrantzia ezagutu nahi dugu, eta Nafarroko ertarora hurbilketa egin ere Roldan Jimenorekin. Artasoakoa zen, eta orduan Artasoako herriaroko historia oso interesgarria da. Oso interesgarria ez bakarrik Nafarroarentzat eta Euskal Herriarentzat, baizik eta orokorrean. Nire aitaren lehenengo lana dokumentos medievales artajoneses deituriko bat da, eta Euskal Herritik kanpo gehien aipatzen den lana da. Bitxia bada ere, eta naiz eta oso gai tokian tokiko gaia dirudi, baina oso interesgarria da orokorrean herriaroko historia ulertzeko, eta hori horrekin hasi zen, eta sorte hori izan zuen, ez? Bera Artasoakoa izatea, eta Artasoako historia, erdiaroko historia hain interesgarria izatea, ez? Eta zerkoko San Saturninoko eliza, Toulouseko San Saturninokoen kolegiotaren, pean zegoen, eta oso egoera instituzional bitxia, oso bitxia da. Eta orduan, hortik abiatu zen, eta gero, bera apaiza izandakoa zen, garai horretan idatzi zuenean apaiza zen, eta formakuntza hori ere, azken batean, formakuntza religioso hori, teologiko hori, erdiaroan ere garrantzi handia zeukan, erdiaroko historian, eta bere maisu alde horretatik Jose Goñigaz Ganbide izan zen, eta, eragina nabarmena izan zen, zentzu horretan. Eta gehien maite zuen garaia izan zen, eta bide batez esan dugu, zuri ere Roldan, nolabait garai horietarako jakin mina eta ere txertatu zizuna, zure espezialidadea ere hoxe baita erdiarokoa. Bai, alaxe da, eta hori beranen gandik jaso dut, eta nire izena bera ere horregatik daukat. Ez baina gaia da, zergatik horren erakargarri, zergatik egiten den, erdiaroa, oroar hartzen baldin bada, ezagik garai iluna, garai urruna, alakotzat hartu da daukagu, ez? Baina, zuek hor zer egiten zuen. Informazio aurkitzea, interesgarri, edo informazio hori bilduta egiten den interpretazio, ez dakiz. Erdiaroan, Nafarroan oso interesgarria da historialarientzat bi arrazoiengatik. Hasteko, erresuma independente bat delako eta erresuma txiki bat delako, beraz, ikerketa egiteko nahiko akotatua da, orduan raza da, zetzu horretan,
hori egitea, eta gero bestetik erresuma txikia izateagatik oso artxibategi gertuak ditugu, eta hori ikertzeko nahiko erraztasun handiak ditugu, ez? Agian beste leku batzuetan bertako Erdi Aroko historia ikertzeko oso urrunera joan behar duzu, eta hemen ez, hemen nahiko gertu dituzu, gertu eta lan egiteko gogoak baldin badituzu, bestela urrun daude, ez? Baina hoxe orduan, Erdi Aroko historia hori lantzeko ere ezinbestekoa da ere bestelako tresna batzuk izatea, eta nire aitak tresna horiek oso ongi menderatzen zituen, alegia paleografia dokumentuak ongi irakurtzeko, latinera ondo menderatu behar duzu, eta gero bestelako gauza batzuk, ez? Orduan nire aitak tresna guzti horiek oso ongi menderatzen zituen, eta hori egiteko gai izan zen. Gero enfokea bera ere, bata tresnak eta gaitasun horiek eukitzia, bestea enfokea eta interesa ere, esan nahi dut, joera izan delako historiografian, zesan dugu, errege, dinastia, edo batalla handi eta alakotatik, hor ere uste dut badaola, berrikuntza badaola ekarpen bat arras interesgarria. Bai, berrikuntza horiek, historiografian deitzen dioguna historia soziala, mentalitateen historia, eta hori Frantzian sortu zen batez ere, analisi historiarekin, eta Nafarroan, oroar estatu osoan, ez zeukan paradaunirik ez, baina nire aita hemen kasu honetan aitzindaria izan zen metodologia hori esartzen, eta baita ere nolabaiteko konpromesu politiko batekin, ez? Ikuspegi ezkertiarra historiografian sartzen, ordura arte Nafarroko historiografia eskuindarra izan zen, eta azken batean nekazariei ahotsa ematea eta guzti hori ikuspegi ezkertiarra zen, ez? Eta ez bakarrik arlo metodologikoan aitzindaria izatea, baizik eta baita arlo ideologikoan, ez? Horretatik oso aire berriak ekarri zituen Nafarrora, eta ordutik aurrera panorama ireki zen, eta egile ezberdinek ere bide horiek jorratu dituzte. Eta, gero bestea da, eta esaten ari zaren guzti honengatik ikuspegiek eta ekarri zutena, eta horre gehitu beharko genioke, zintzotasun bat, esan dut, zientifikotasun bat, sentidu horretan esaten dut zintzotasuna, eta ausardia ere bizkat, behar bada, bersio ofizial edo ordura arteko kanonizatuak eta horiek ere aldatzeko edo solfan auzitan jartzeko. Bai, dudarik gabe Nafarroako historia eta batez ere frankismoan ofizializatu zen historia, oso historia kanonikoa zen, ez? Eta handi batean ere oraindik historiografiaren lerro bat horri jorratzen du, ez? Eta orduan oso ausarta izan zen gai berri horiek irekitzen, ez bakarrik gai sozialak, baizik eta gai erlijiosoak, adibidez San Ferminen inguruko mitoa deuseztatu zuenean, ez? Eta baita ere gai politiko instituzionalak jorratzerako orduan, konkistaren gaia errepublikaren garaian ere jorratu zen eta oso polemikoa izan zen, ez? Bigarren errepublikaren garaian diot. Baina transizioaren ondoren norbaitek heldu behar zion gai horri berriro ere, ez? Eta nire aita izan zen. La Navarra medieval liburuaren aritik ari gara hemen Roldanekin. Eta, liburu honek zabalduko duna da, gero tomo gehiago etorriko dira, Erdi Aro honi eskenitakoak. Galdera haundia inberrizut, bentsate hartzun zailekua. Zare dut, zer den batipat, ez da, lau zertzela detan esatea, bera horretik handazaila, ez? Erdi Aroko Nafarroa hartan, ez da, ze populazio, ze mugimendu, zertzen, gutxienez jakin beharko genuken 3-4 gauza nagusi, guztiok jakin beharrekoa. Erdi Aroa oso epe luzea da. Gutxi gara bera 8. mendean hasten da 714 urtean musulmanak Ebro bailarara igatzen direnean, eta 1512an edo 15ean ala 21ean bukatu segun eta konkistaren zedatean jartzen dugun, ez? Oso epe luzea da, eta epe luze horretan batez ere
hiru garai ezberdintzen dira. Goi Erdi Aroa alde batetik, eta Goi Erdi Aroa da guztiok pixkat garai ilun hori Erdi Aroaz gutxi dakigula, pixkat ikuspegi hori daukaguna, baina ez da iniluna, eskerra, historiografiak argitzen doa gutxika, ez? Gero, badugu Erdi Aro horretan bestelako garai bat, nolabaiteko errenazimendu moduko bat ematen dela 12 eta 13 mendean, eta oso garai garrantzitsua da Nafarrorakoz, eta hor gure errege garrantzitsuenak ditugu, Antxo Jakintxua, Antxo Azkarra, eta gero Txanpaina Etxea berrikuntza horrekin, eta garai horretan Nafarroan alde batetik bere gainontzeko euskal lurraldeak galtzen ditu, ez da, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia, Arabako Errioxa Nafarrokoa izango da Erdi Aroaren bukaera arte, eta hortaz gain Txanpaina Etxearekin Nafarroa nolabait esateko Frantziako erresumaren instituzio gehienak hartzen ditu. Hor Comtes Ganbara, eta orduan berrikuntza bat sartzen da Nafarroan, oso berrikuntza modernoa, eta alde horretatik berritzen da erresuma. Eta gero badugu Erdi Aroa, azkenean 14-15 garren mendeetan, eta garai horretan Nafarroan alde batetik gerrak daude, oso garrantzitsuak, nazioartekoak, Carlos Bigarrenarekin ere ez, eta Erdiaren bukaeran nahi ez, gerra zibil bat, gerra banderizoak, gerra mondarren kontra dena, eta gerretaz gain ere izurritea dago, hor populazioaren galera, etortzen da, eta ez. Oso garai ezberdinak dira, eta oso ez dago gauza bera definituko duen kontu bat. Agian ezaugarri bakarra guztiari batasuna ematen diona, erresuma bera da, ez? Eta, gai hemen, eta lehen hau esaten genuen, zintzotasun eta egia, batez ere egia esateko ausardia, ez da. Motibori baldago, Nafarroan Erdi Aroan zer izan zen ezagututa, zesan dugu, mitifikatzeko, glorifikatzeko, ainorantza izateko, ez? Garai hartan Nafarroa bai, gerora galdu, besterik ez egin. Zuk uste duzu planteamendu honek balio duela? Nafarroan Erdi Aroa jende asko ainorantza handiarekin ikusten du eta mitifikatzen du zentzu horretan. Nire aitak historia jorratzerako orduan oso hotza zen, oso hotza, eta nik ere zentzu horretan ikuste eskat baita objektibotasun hori hartu dudala eta distantzia hori, ez? Gauza batan ikuste egiten duzun literatura zientifikoa eta akademikoa baldin bada, ez? Eta kasu honetan hortan ari gara, naiz eta divulgaziorako izan, ez? Eta gero hortatik bakoitzak bere ondorioak ateatzea eta bere mitoak eraikitzea, ez? Baina nire aitak ez zituen mitoak ematen, baizik eta norbaitek mitoak eraiki nahi bazituen, hor oinarri bat izan zezakeen mitoak eraikitzeko, baina berak ez zuen alde horretatik literatura mitologikoa egiten. Dena den, ez jakintasuna gaitza da, gaitza hori sendatzeko bidea da historia ezagutzia, beste kontu bada, gaitz bat ere ez ote den modu interesatu batean erabiltzia, instrumentalizatzea, baita ere historia. Zu, etza historiadore bezala zenbaitetan sentitzen erabiltzen zaituztela. Bai, esan da, bai, eta gainera oso zaila da alde batetik ala bestetik ateatzea, ez? Eta gainera, are gehiago Nafarroa honetan hain gutxi garela eta guztiok hain ezagunak garela, ez? Bai, hor ari gara, baina gure arazoak Euskal Herrian orokorrean konpontzerik ez badugu, hemen azken batean historiarekin eta historiaren irakurketekin eta pixkat antzeko gauza bat gertatzen da, ez? Oso ikuspegi anitzak daudela, oso ikuspegi ezberdinak, eta gainera jendeak uste duela egi absolutuaren jabe dela, ez? Orduan, jabe asko daude eta historia bakar bat, ez? Eta orduan, horren ur nahasi horietan egitea oso zaila dugu, bai. Nafarroa eta Erdi Aroa,
eta gero gehiago etorriko dira, zenbat tomo izanen ditu azkenik orotara historiari eskeniak, Euskalo erdi aroari eskeniak zenbat, Roldan? Dozena erdi bat, gai monografikoen inguruan, eta gero beste dozena erdi gutxi gora bera, osotara dozena bat edo, beste dozena erdi izango dira batez dokumentazioa jorratzen dituzten aleak. Adibidez, Antxo Azkarraren dokumentazioa jasotzen duen bilduma berezia eta abar. La Navarra medieval, Jimeno Jurioren liburua, Udalbidek, Panbielak eta Euskara Kultur Elkargoak argitara eman dute. Kultur zabalkunderako errebista izan dugu hemen Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzak babesturik eta aupaturik. Euskal Herriko kultura munduan zabaltzen du eusko ikaskuntzak, asmoz eta jakitez, interneten bidez. Hemen Iruñan eusko ikaskuntza Gaztelu plazaren 43an dago.